handi? Bildori. Ez. Ama, enaiz klasera joango. Ez bat naiz jokatzen, ez naiz dantzan arituko. Ez jada ez naiz umaitxo txiki bate, berdintzait 3 arte zenbatzea. Gwendolyn, beti alarrangoitia gareiko etxea dekuan ikotena. Zer? Bita laurdel? Ama, esan iru, zer gerta daiteke? Bit erdi? Ama, mesedez, 3 esan da ere neri 5! Bita 3 laurdel? Berdin zaidala! Eta 3! Zure amak zenbatu du 3 arte. Ta dena geratu da oker. Ta orain zer? Ta orain zer? Hanka sartu duzu eder! Piratok, prestatu belaontzia! Erlojua jantzuen krokodilo orengatik ies egiten duena. Ume txiki bat mini ezpata eta mini gona duena, menderatzeko gai ez dena. Zure tonuan nabaritzen dut, ez diozula beldur handirik, Beldurrik? Ez. Nahiko pirata barregarria iruditzen zait. Eskuan abrelatas bat duena. Eta bere hile kiskur horrekin lehoi zahar baten itxura duena. Abrelatas! Neska! Abrelatas balitz! Zera, abrelatas kapitaina izanen litzateke. Abrelatas kapitaina! Txoritxo batek esan dit, berriz ere egin duzula ez egitekoren bat, Nik? Oi, badakizu, aspaldi jubilatua naizela, Peter Pan txineta. Horta zertarako behar duzu tripulazioa hunditu. Nik? Oi, ez dakit zertan ari zaren, Peter Pandereta. Badakit berriz ere bagitu duzula ume galdu bat. Wendy naiz. Jo, Peter, barkatu. Ui, Eta ni, kampanilla. sekula inoiz zigortuko zaitu amak berriro. Sekula inoiz esango dizute lokela jaso. Askatasun bete-bete, hemen dena egin daiteke. Inoiz sekula esango dizute borratu zaite. Zidate esango horraz. Etxean inoiz baino gehiago zuzi zaite. Baina, Peter, orduan nahi dudana egin dezaket. Baietz ba, nahi duzuna. Mila abentura ditut buruan. Aurrera. Peter, hemen ez badugu egin behar egin nahi ez duguna. Esaten aldiz eta beste hau pixka bat ñoñoa dela eta kaina gehiago eman behar diogula. Seku, lainoiz! Seku, lainoiz! Seku, lainoiz! Seku, lainoiz! Lainoiz! Zira beltza oso arriskutsua da eta zerbait gertaleki zueke. Baita zuei ere. Ez da gauza bera ordea. Zer gara, zu baino ahulagoak? Helduak bezalakoa zara. Edo kerrago. Beti, berak nahi duena egin behar izaten dute. Peterrek uste du irlaunetako erregea dela. Nabari zaio. Wendy, ez genekien hemen ziniola. Arroputza da. Banoa lamiekin, banoa piratekin, zu hemen geratu. Seguruago gozarela. Eraman nazazu zurekin zure itxasontzira. Libre izan nahi dut, nahi dudana egiteko. Peterrek, ume galduak eta kampanilla eskultatutak izaten ditu. Beldurrak sartzen dizkio zuri buruz eta intzira beltzari buruzko kontua kontatuz. Garfio, nik lagunduko dizut ume galduak askatzen. Elkarrekin egingo dugu. Urkatuaren zuaitzatik erreskatatuko ditugu. Nola? Urkatuaren zuaitzen eskutatzen dira? Peter Pan gogor! Orain Peter Pan negarti bat zara, ez da? Smith, azkenean
lortu dugu, bai. Peter, gurea da! Ez, Peter, nirea da! Hori etzen adostutakoa! Nik ez dut deus adosten, Itxasontzi, batean nagusi gehiagi daudenean arrantza gutxi. Eta hemen nik agintzen dut. Engainatu nauzu, Garfio. Zuk ez gaituzu askatuko. Peter traizionatu dut zure gezurra sinetxita. Zuk esan diozu non izkutatzen diren ume galduak. Bai! Amoragarria da. Egin behar duzue. Eta alde ontako lamiak. Bale, fuerte, orain. Aupa, Peter! Zer, Peter Pantxineta? Ja! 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 Egan noa etxera matxori kontatzera. Nahi dudana egiteko asko izan naitekela. Ulertuko du horrela, amets asko ditudala. Eta guztiak lortzeko ni gai naizela. Lortzeko ni gai naizela. Eskero beteko direla denak. Wendyren etxera oraintxe bertan! Ba, aurten, biak egingo dituzu. Benetan? Bai, baina, erabakiak hartzea, heldutasuna hartzea da. Bai, nik erabaki dut bi gauzak egin ahal eta egin nahi ditudala. Baina ez dakit heldua izan nahi dudan. Ai,